Errasteko txalaparta lanarekin harreman handia du, baina bere txalaparta zen lan tresna bat. Txalaparta musika tresna bat zen, eta bada. Baina, gero badago kirikoketa, eta kirikoketa bai zen musika tresna eta lan tresna. Orduan, kirikoketa da alde batetik erritmo bat, eta bestetik lan tresna. Lan tresna hori erabiltzen zen sagarra jotzeko. Orduan, ematen zituzten egun batzuk, eguzkia ateatzen zenetik eguzkia sartu arte, sagarra jotzen, sagardoa ekoizteko, eta lana bukatzen zutenean, orduan, kirikoketa tresna hori ateratzen zuten kalera, eta jotzen zuten kirikoketa kanpoan, dolarean erabilitako tresnekin ospatzeko lana bukatu dutela. Eta gero, sagardoa dastatzeko presegonean, hau da, urtarri, otsaila, martxoaldean, orduan, baserrian egiten zen festa bat hori ospatzeko, sagardoa ja presegoela, dastatzeko eta edateko, eta orduan han jotzen zen txalaparta. Orduan, alde batetik da kirikoketa bai da musika tresna eta lan tresna, baina bestetik txalaparta. Txalaparta soilik musika tresna. Abisu bezala, edo aipatzen da baita ere, 5 kilometrotarako baserritarrak abisatzen zirela txalaparta joaz, edo laguntzera etortzeko, edo festarako, hor bi gauza horiek aipatzen dira. Bai, egia esan nahiko mito zabalduta da, txalaparta erabiltzen zela komunikatzeko. Abisua izan ziteken, baina entzuten zutenean, orduan bazekiten inguruko baserriren batean, sagardo garaia zela, edo sagardoa dastatzeko prest zegoela. Baina berez, txalaparta jotzearekin ez zuten hitz egiten. Hori askotan galdetu digute, txalaparta erabiltzen zen mendi batetik bestera hitz egiteko edo komunikatzeko, ez. Txalaparta entzuten zutenean orduan esaten zuten, Zuaznabarren baserrian ja sagardoa dastatzeko prest dago, eta orduan joaren gara. Baina hori argi gelditu behar da. Gaur egun baina, garai bateko txalaparta bideo batzuk ikusi ditugu YouTubeen, ezta, binaka, egur gutxi batzukin, erritmo nahiko, antzekoak denbora guztian nahasiz. Gaur egun asko aldatu da, ez? Utsunek berak ere egin ditu alako hainbat bertsio, musika abesti desberdinenak, hor dugu Kalakan Madonarekin txalaparta joz, sagarra joa abestiarekin, hor dugu, Orekate X, nola aldatu da txalaparta azken urteetan eta zen norabidetan edo zeintzuk izan dira aldaketa nabarmenenak? Txalaparta asko aldatu da oso urte gutxitan. Txalaparta zaharra da eta urte askotan mantendu izan da lehen zen bezala, egur bakar bat eta jotzeko modu bakarra, txakun. Hola aitatxiek hola ematen zituzte denbora pila bat. Eta hola egon dire urte pila bat, modu horretan egur bakar baten gainean. Gero, 60garren hamarkadan, 70garren hamarkadan, gazte batzuk agertu ziren, baserri horietan, aitatxi horiek ezagutu zituzten, eta gazte horiek baziren hiritarrak edo herritarrak ez ziren baserritan bizi, eta horiek baziren bazuten harreman handiagoa kulturarekin. Adibidez, agertu ziren Beltran anaiak, Artze anaiak, Jose Antoloze gainera duela gutxi hilda, eta olerkiak egiten zituzten, kultura munduan. Zuaznabar eta Goikotxetar anaiak, baserritan zirenak, ez zuten harremana kulturarekin. Haien harremana zen baserriarekin eta lanarekin. Orduan han izan zen lehenengo pausua. Orduan, haiek eman zioten txalapartari lehenengo aldaketa, izan zen egur gehiago sartu, eta jotzeko modua aldatu zuten ere bai. Ja ez zen etengabe txakun, baizik eta txakun, lehenengo aldaketa eman zioten. Gero, 80garren hamarkadan, garai horretan zabaldu zen Euskal Herri osoan, zen 60garren hamarkada arte bakarrikan Gipuzkoako Bizpahiru txokotan ikusten zen txalaparta, eta 80garren hamarkadan zabaldu zen Euskal Herri osoan, eta hurrengo aldaketa izan zen beste material desberdinarekin nahaztea. Egurra ez zen beste materialekin nahaztea. Adibidez, sartu zituzten harriak, sartu zituzten plastikoa, dena. Baina bai mantendu zen jotzeko modua. Zu, ni, elkarrizketa hori mantendu zen. Eta gero ja, 80garren hamarkadan lehenengo txalaparta afinatu zen. Orduan hasi ziren ja kanta ezagunak egiten, batez ere Orekate X, hasi zen txalaparta beste musika tresna desberdinekin nahazten,
ja hasi ziren partiturak irakurtzen eta jotzen. Orduan, ez dakit beste musika tresne, baina txalapartak oso urte gutxitan asko aldatu da. Eta gero, bertsioen desberdinak egiten dira, inkluso Euskal Herritik kanpo atera da, Katalunia badago txalaparta talde bat, Madrilen badago beste txalaparta talde bat. Orduan, zoriontzeko da, nire ustez. Baina egia da txalapartari gutxi garela, eta, irakasten dugu, eta ateratzen dira ikastaroak, baina ez dira horren beste txalapartari berri ateratzen. Euskal hizkuntzak ere badu, bestea kontutan hartzearen historia hori, eta txalapartak ere badu hori bikotearen jotzen den instrumentu izaera hori, horrek horri buruz ze esaten da, edo ze hausnarketa egiten da horren inguruan. Horrek guretzako txalapartak duen gauza politena da. Bai, zeren behar duzu beste pertsona bai jotzeko. Oso munduan, oso musika tresna gutxi daude, bi pertsona behar direla jotzeko. Bakar batek ezin du txalaparta jo. Dena da, dena konpartitzea, tempo eta kontratempo, zu eta bion artean egin dezakegu zerbait. Zu bakarrik erdia egingo zenuke. Nik bakarrik beste erdia egingo nuke, baina dena osatzeko biok beharrezkoa gara. Eta horregatik hain ikusgarria da txalaparta. Horrek erakartzen du. Txalapartak ez du erreza erakasteko. Zergatik, hasteko beste pertsona bat behar duzu, eta talde bat baldin baduzu, hobe. Eta bestetik, lokal bat behar duzu. Hori askotan hori gertatu zaigu, eta ingurukoei gertatu zaie, bai, txalapartari ikasi nahi dut, baina ez dut bikoterik edo ez dut tokirik. Gero, sartzen bagara nola erakatsita, gu beti irakasten dugu, aitatxi horiek erakutsi zigutena, oda txakun, batez ere nola tempoa nola elkar banatu eta nola hitz egin txalapartaren bidez, eta gero sakontzen gara musika tresnan eta beste gauza desberdinak ikusten ditugu. Bateria ikasteko hainbat erritmo mota jotzeko modu irakasten diren bezala, teknika eta txalapartak ere badu garapen hori ezagutu du edo txalapartari bakoitzak berea irakasten du. Hori, txalapartari bakoitzak berea irakasten du. Eta hori oso positibo izan daiteke, baina aldi berean negatibo ere izan daiteke. Bai, badire ritmo itxiak, irakasten ditugunak, baina batez ere erakusten diegu improvisatzeko gaitasuna. Erakusten diegu jotzeko modu ezberdinak. Txakun irikida, txakun itxia, erakusten diegu volumenarekin jolastu behar dela, abiadurarekin jolastu behar dela, nola mugitu txalapartaren gainean, bikoteari, jarraitu behar diozu bikoteari, eta beste momentu batean bikoteak jarraitu behar zaitu, hori irakasten dugu. Klaseak ez dira, gaur ikasiko dugu 3x4, eta horretan egingo ditugu ritmo hauek. Bia, 4x4 eta ritmo hauek, ez. Zeo zer ikusten dugu noski, baina txalaparta ez da hori bakarrik. Beste musika trenak ez dakit, baina ez pixka denetarik musika dugu. Eta ongi pasatu dugu. Azken finean, hori, musika tresna hori jotzeko bi pertsona behar dira, gutxienez, orduan bi humore sartzen dira momentu berean, bi humore, bi jarrera sartzen dira, orduan horrekin ere jolastu behar da. Zentzu guztita jolastu behar da. Ikusten dut, egia zen, torkizun fina. Bai! Adakit Gabonetan egon zirela, txalaparta jotzen, ikastolako lehentzeroaren etorrian edo, ongi etorrian, eta bai, ikusten ditut, nik badut esperantza. Hasiera batean bakarrikan bila bete ziren ikastaroa, eta gero animatua ziren, ongi pasatzen dugu klaseetan. Bai, hori ikusi dut, barre asko egiten dituzuela. Nik bentsa saiatzen ez denetarik egiten. Ariketa hutsa direnak, hori ere ikasi behar dutelako, baina prestatu behar da zerbait ere bai ongi pasatzeko. Dakizkigun kolpeak, goratzen dugu, txakuna, errenak, gero txunak, elkarrekin, entzun behar dira elkarrekin, eta ez hol batean, egitzen behar da bi holetan, gero tukutunak, hiru, eta tukutunak egiten dituzuenak, adela usatzen zarete laugarren hori sartzera. Berdin da abiadura, abiadura eramaten dugun baino. Hiru sartzen ditugunak, eta lau. Bai? Eta gero jolastengo denean, jolastu, tokatzen zen nire jolastera, kolpe horiekin, kolpenak volumen desberdinetan egin ditzakegu. Volumen
volumenarekin jolastu. Egiten genuen txapun, takan, eta gero zen, takan. Egingo du gauza bera, baino azkar. Irekiko dugu,